Ariketa honetan berez ematen digute berriz zelula komutazio zelula hau, eta esaten digute horrela dabilela lanean. Denbora hauetan, pues, gora eta bera hauek ditu 2 amperreko kizkurdura horrekin, eta hemen falta dira L balioa eta V bat. Eta horixe eskatzen digute kalkulatzea hasiera. Gero marraztu intensitateak, batez besteko, bai, joango gara banan zer eskatzen duten ikusten. Lehendabiziko gauza izan behar da kalkulatzea. L hau eta bateria hau kizkurdura hau izateko. Beraz, hasi gaitezen, ja, impedantzia honen balioa ez daukagu. Gauza da badakigula, hau itxita dagoenean, hemen daude 12 voltio, beraz badakigu tensio hau, eta bobina hontatik daukagu itxita dagoenean hauxe izango nuke. Beherakada hori. Beraz, informazio guztia daukagu eta datu bakarra hauxe izango zen. Gero, hau itxita dagoenean, orduen gora doa. Gora doa, baina hemen ez ezagunako izango ziren hau, beraz, berakako momentuan, hau itxita dagoenean, ez ezagun bakarra hau izan behar da. Beraz, aztertzen badut, berakako momentu hau, beti bezala, intensitate erorketa hau, zati hau, atartzeko honen malda, eta bobinaren arekin konparatuz, hau izan behar dugu, kizkurdura hau ezaguna. Baldin badaukagu intensitate erorketa hau denbora honetan, malda hau izan behar da, intensitate erorketa hori, bat zati, bueno, igual jarriko zuzenean, bai, jarriko intensitate erorketa hori, dela 2 amper, erortzen direla 60 mikrosegundotan, malda hori izan behar da berdin bobinarena, hemen, aldi honetan, hau itxita baldin badago, tensioa izan behar da, hau 0, hau 12, minus 12, baina nik dena positibo ingo dut, hau da 12 voltio, zati induktantziaren balia. Beraz, hemendik L atera dezakegu, eta nik hau kalkulatu dut, ez da? Eta niri L atera zait, eta zuke bazpare konfirmatzazu, 0,36 milihenrio. Balioko izan beharko zen, denbora honetan horrelaxe erortzeko 2 amper. Beraz, tarte honekin atera dugu ez ezaguna. Eta bestea, V bat gelditzen dugu. Eta V bat egiteko, gorakadako momentua ikusi behar dugu, badaukagu denbora, badaukagu kizkurdura, hau, badaukagu bobina, eta orduen, hemen, gorakako iruki honetan daukagu intensitate hori, direla 2 amper, zati denbora hau, kasu honetan 20 mikrosegundo, da malda hau, eta hori berdintzen badegu bobinaren tensio da zati L. Tarte horretan, tensio izan behar da V bat, edo E bat jarriko dut nik beti bezala, bueno, nahi duzuen bezala, V bat jartzen badizue, E bat. Nik hau, honi E bat esan diot beti, edo V bat, ken 12 zati bobinaren balioa, 0,36 milihenrio, hemendik atera dezakegu E bat, dela V bat. Eta hau niri atera zait 48 voltio. 48 voltio. Beraz, bi tarte hauekin atera dugu L eta V bat, 48. Ja, baditugu datu guztiak. I bat, hau, IL, korrontearen batez besteko balioa da 24 amper. Zer esan nahi du horrek? Intensitate honen batez besteko balioa da 24. Horrek esan du hemen 24 amper ditugula. Zein da I bat, osea, intensitate honen I bat, korrontearen batez besteko balioa, justifikatu. Hortarako egin beharko duguna da, grafikoki hau irudikatu, intensitatea hau irudikatu. Zeren, hemen izan behar du intensitatea hau itxita dagoenean, izango zala hemen, baina irikita dagoenean ez. Eta hemen daukagu, ez bat itxita beraz, intensitatea marraztuko dut. Txuixen nago, igual, hartuko ditut, hauek, txukunago geratzeko. Hau, hemen, beste bat hemen, irudikatzeko, hortxe. Hau izan behar da, esan dugu, I bat. I bat edo, hauxe, bai, intensitatea. Lehendabiziko bateria horren intensitatea. Esan bezala, hemen S bat dago irekita. Azpikoa dago itxita, intensitatea hemen dago, beraz, onutzaino, intensitatea 0 da. 0 da, hoi arraro egiten daz da, horrela da. Intensitate hori, tengailu hori itxita dagoen, irekita dagoen bitartean, 0. Berriz hemen, itxita dagoenean, intensitate hau hemen dator berdina dira, hau irekita dago lako, beraz, hemen izan behar dugu, hauxe.
hogeita lau, edota hogeita bost, eta hogeita hiru artekoa. Hogeita bost, eta hogeita hiru. Hogeita lau diko balioa, intensitatea izan behar dugu bat batean egin behar du, eta gero desagertu berriz, hemen hau irekitzen delako. Berriz ondutzaino, 0 izango zen, eta gero berriz hemen berdina, hau izango genuke. Bale, orduen zer daukagu? Hogei mikrosegundotan, hogeita lau ampereko, batez besteko hogeita lau ampereko intensitate bat, lauki bat. Eta hemen 60 mikrosegundotan, 0. Hau da, periodo guztian, hemendik onutza daudela 80 mikrosegundo, laurden batean daukagu hogeita lau, eta beste 3 laurdenetan 0. Orden, galdetzen digute, zein da intensitate honen batez besteko balioa? Pues kalkulatu behar dugu, periodo baten, hemendik onutza intensitate honen batez besteko balioa. Eta hau da, honen integrala zati periodo guzti hau, edota area guzti hau hemen banatzen bategu, ikusten duzu, hogeita lau voltio horiek banatu behar direla bat, 3 eta 4 zatitan. Osa, 2 eta 4 zati lau izan behar da, batez besteko balioa izan behar da, hogeita lau voltio horiek, hemengoak, zati lau, berdin, 6 amper. Hoxe da, hementxe daukagun batez besteko balioa, honen batez besteko balioa. Vale, justifikatu erantzuna, hoxe izango zen. Hoxe da, periodo batean, integral guztia zerotik periodoa, intensitatearen integrala. Eta hori zen dugu, are hau kalkulatu zati, periodo guzti hau, zati hau, ingazan. Zamanatzen da zatitan, hau laurden bat delako. Venga, bazen. Zer gertatuko zen, bi etengailuak batera irekiko balira. Ja, biak batera isten badira, zirkuitu laburra izan behar dugu. Hauek, tensio hau, 48 horiek, voltio horiek, konektatu behar ditugu lurrera. Eta biak irekitzen badira, hemen intensitate bat daukagunean, pues bobinari gertatzen zaionean bere zirkuita irekitzen dugunean. Izugarrizko tensio altu bat sortuko zen, intensitate aldaketa azkar horrekin, eta horrek eragin dezaken gauza txarrak, edo erre, edo txisparen bat, edo holasiko zerbait. Hoxe da gertatuko zena. Bi gitxita, zirkuitu laurra, eta irekitzen baditugu biak hemen intensitatea daukagunean, pues bobinari intensitate aldaketa azkar bat, eta tensio oso altu bat. Bale, beste azkeneko aldera uste dela. Sarrerako tensioa irterako baino txikiagoa bada, hau baino txikiagoa baldin bada, posible izango zen sarrerako iturria irterakoarekin kargatzea, osea, txikiago baldin bada, hau posible da honekin hau kargatzea. Ja, demagun hau dela 6 voltio. Orduan, hemen begiratu beharko dugu, bobinaren tensioa positibo eta negatiboa dela etengailuen bi egoeretan. Horrela, intensitatea egonkortzeko gu nahi ditugun balioetara. Orduan, demagun hau dela 6 voltio. Hau, itxita dagoenean, tensioa izango zen 6 ken 12 minus 6. Eta hau itxita dagoenean 0 ken 12 minus 12. Bi kasotan hau itxita dagoenean negatibo eta bestea itxitan dagoenean negatibo. Orduan ezin dugu intensitatea egonkortu, zeren etengailu edo zein sekuentziarekin intensitatea joango zen azpira. Azkarrago edo motelago, baina beti azpira. Arutza joango zen. Itxun, baina, posible izango zen hemendik onutza intensitatea pasatzea, baina ezingo genuke egonkortu. Posible izango zen, sarrerako iturria irterako egin kargatzea, bale, intensitatea arutza joango zen, baina ezingo genuen egonkortu. Beraz, ezingo zen.